Ja. Kaixo, ongi etorri pelikularako kastinera. Guk gaur txikia pelikularako kastina egingo dugu, aurrera lehenengoa. Gira zuen izena? Zer dakizute egiten? Kaixo, gu gara Nagoreta, Tatiana eta Realan jolasten dugu. Eta orain erakutsiko dizugu dakigun egiten. Ongi, pentsatuko dugu. Mesedez, hurrengoa. Gira zuen izena? Zer dakizute egiten? Kaixo, gu gara Lider eta Uxue. Eta Titaniceko kastinara juntatu ginen, baina ez zuten hartu. Baina kasi hartu zuten. Baina estena eta ingo dugu orain. Hau ere asko gustatu zaigu, deituko dizugu. Hurrengoa, mesedez. Gira zuen izena? Zer dakizute